Bideo honekin aurkeztea gure dutzu hau mugarik gabeko ikaskola gure proiektu. Esan biharra da hau, elkartenetek idatzen dauen proiektu honetan Euskal Herriko 10 erakundetik gora guzela. Eta batez bere helburua da kalidadezko hezkuntza bultzatzea. Bai hemen eta bai influentzia. Batez bi oinarri dauzka. Lehenengo oinarri izango da ekonomia zirkularra, birziklapena, ordenadoriek hartu eta hobetu eta horretxek hezkuntza sistemara bueltatzea eta bestia da software librea bultzatzea. Gure kasuan, elkartenetek garatuan txiki-Linux sistema eragitea. Arizmendiko ikastolako lanbide heziketatik Arizari elkartea sortu ginoen 3 urte dela. Kooperatizmo mugimendutik ekarpen bat egiteela uste dugu eta horregatik gabiltz babesten Afrikako eta Hego Amerikako proiektu hauek. Proiektu hauen artean hainbat dauzkagu. Erratxigian adibidez, Kongoko Errepublika Demokratikoan, Senegalen dauzkagu, Ganan beste bat, Mauritanian beste bat, Nartxoten. Nik ikasle eta proiektu honen partaide ikuspuntutik eta Kriston Forsasuna guk prestatutako ordenagailu batzuk adibidez Saharako proiektuan ikustiango beste ikasleekin eta ikusi ditugun irudixak eta gaur pozik aukera berria daukiela ikasketak aurrera eramateko eta Kriston Forsasuna gure aldetik eta euretik holako proiektuak aurrera eramatia. Fagor herrigintzako dirulaguntzari esker honi proiektu danok elikatzen jarraitzia gureko duke eta zergatik ez beste batzuei atia zabalkitik.